eta kamaran beste alde, ozean ikusten dugu, Xabier Zugarramurdin, Arantzako aterpekoa, besteak besteen. Egunon, Xabier? Egunon. Bueno, zer moduz konfinamentua? Bueno, baduia itzinera. Ja, 50 piko barren eguna, ja kontua galdua ere, baina, bueno, egieran hemen Arantzan, ongi gaude. Ez dugola ez da entzuten kasurik izan denik, eta bertzalde, espazioare badugu hemen, gure, terraza inguruak eta baratze inguruak, eta, ez gaude gaizki egieran. Ikusita hiritan nola egon jendea, ezin kajatu. Dena den aterpea, erabat itxita aspaldidani, pentsatzen dut. Bai, hori da. Martxoak 13an, okrezpan nago, badunun aur talde bat, Bilboko talde bat, eta eskolatik deitu zieten, eskolak akautu behar zirela, eta bigarren eguna zuten aterpean, 3 egun pasatu beharrak, eta bigarren egunean erabaki zuten joatea. Eta, guk hori ikusita, gero, pentsatu guna, asteguru hortan itxitzea, genituen 100 lagun etorri beharrak, AEK-ko Iruñako barnetegi bat, eta haiek ere, ez zira etorriko, eta, ja erabaki genuen ostzil hortan bertan ixtea, eta orain arte, egierran golpe gogorra izan da. Hasiera baten, hori kezka, ez? Lana nola geldituko da, langileak bertzea, eta gero ja bigarren kezka osasuna. Hasiera bateko kezka hori, lana, dinamika hortan sartzen gara, lanak gabe gelditzen gara, baina gero ja konturatzen garelik osasuna eta jokon dagola, gelditu behar nahi eta nahi ez, eta zaindu behar. Eta hori indugu hain arte. Eta gero egon gara, hori, pixkot, angustia horrekin ez, jakin gabe, ez dakigula noiz arte gauden, noiz hasiko den, entzunda denetik, iraia, onda egu berrik arte ez ginela, ez gara hasiko, oain ematen du pixkot gauzak argitzen ari diri dela, zerbait jarreategatik, bino, bentsa badire fetxa batzuk, eta, alde hortatik hobekio. Bino, guk gure garai, laneko garai, temporada alta oraintxe izaten da. Martxoan hasitzen gara aurrakin, astean zehar ez ditugu aur taldeak, eskolak, irakaskuntza taldeak, eta ekainan erdi arte ez gara gelditzen. Orduan gure urteko denboraldi potenteena, hori eta udara, noski, erdia baino gehiago, erdia joan zaigu. Orduan, segieran urte hau gogorra izanen da. Ikusten dutenez, galera ekonomikoa handiak ikusten dutenez. Orain, ateak irekitzeko garaia honetan, zuek alde batetik ostatuan nola ikusten duzu? Zailtasunak, dakigunaren arabera diot, zer ikusten duzu? Ostatu alde batetik dago, jatetxea bestetik, aterpea bestetik, kontatu diazu bizkoa eta talka nola ikusten duzuen, lehen badakizue zerbait nola abiatu? Orain atzo errandenetikan, bizkot, atzo alde batetik, hori ostatuak eta jatetxea, errandenez, 130ean, hasi gaitezke, maiatzak 11-tik aitzinera, terraza izan ezkero, guk badugu, egieran Arantzan, terraza ederra badugu hemen, baina, egieran ez dakit merezi duen ikusita, ze eragingo duen horrek, ez? Ez dakigu haindikan ze neurrik hartu bertugun, taberna edo, kasu honetan terraza 130ean irekitzeko. Ze neurri zehat, ze higiene neurri hartu behar diren, ea merezi duen, ez dakit merezi duen, guk normalean, guk 180 bezeroena Gipuzkoa, inguru Gipuzkoatik mugitzen da, batez ere jatetxea erraten dugulik, ez? Guk jatetxea eta ostatua, jatetxea batez ere Irun, Donosti, Hondarribi, horko bezera horretatzen zaizkigu. Hartu den erabakia, probintziaka egitea, horrek erabat izorratzen gaitu. Ekaina bukatu arte, ekainak autu arte ez du Gipuzkoar bezerorik izanen. Ordu merezi du, agian hasi beharko gara, terraza jatetxeakin, terrazan montatu jatetxea, eta eguraldi hori egiten dugulik, herriko jendeentzat, batez ere asteburuan. Baina, ez dakit, 2 asteburu 3 izanen dire, ez dakit guainikan nola, ez dakigu hori lerran dutena, ze neurri higieniko hartu behar diren,
eta ea merezi duen neurri horiek dena beteatzeko ze lana eragingo digun eta kliente gutxikin lan egiteko. Orduan, ikusi behar da, erabakia hartu behar dugu ireki edo ez, ekaina arte agian ez dugu irekiko, ikusi behar da. Hori orainikan ez dugu argi. Gero bertzalde, aterpea, aterpea momentuz ezin dugu ireki, dekretu horrek dionez, ekaina hirugarren aste arte zut sobera garbi, ez gara hasiko eta gero ikusi behar udalekuena dena airean dago. Guk udalekuak dugu hori da pixkot nahi gunukena salbatu, baina, ez dakit, merezi duen. Lehen erran duguna, ze neurri higieniko, ze ardura hartuko nuke gure gain, 150an gu egiten du lana, gu gure aterpeak 130 plaza batu, 70 plaza hartu ditzazkegu, baina noski ez dugu 70 aurre hartuko, ez gara arriskatuko, ere konpromiso handia da. Orduan ikusi behar da, alde batetik Euskal Herri mailan zer egiten den egonaldi hauekin, udalekuekin, diputazioen udalekuak eta martxan saitzen omen dute, eta horren araberan erabakiko dugu edo dekretu zehatz bat baldin bada, talde 30ko taldetik gutxi ezin dela egon, edo Euskal Olako zerat ezpada, gu nahiko genuke egin, baina hori ere baloratu behar dugu. Denborakin, guainik nik uste goiza dela, nik uste aste pare bat pasatu behar dela, eta erabaki behar dugu, ikusi behar dugu ze erabaki hartzen hortik ere, eta horren araberan guk erabakik hartu ez. Eta guk udaran hori egiten dugu bai udalekuak alde batetik eta bai AEK-ko barnetegia bertzetik. AEK-ko barnetegiak ere, printzipioz, lehengoan solastu ginen, haiek ere nahi zuten galdetu ager ze intentzio genuen guk desde luego nahiko gunuke, guk aterpean egokitua dugu, egokitua arrabe dut, plaza aldetik ez dugu arazorik, 56 plazako aterpea erabiltzen dugu barnetegiak egiteko, eta kasuntan, 20 lagunekoa barnetegi bat faktible izango zen, 20 laguneko barnetegi bat egitea uztaila guztuan ongi honen zen. Baina, erran duguna, ikusi behar da, ze neurri sanitario eskatu behar dizkiguten, ze lana eragin behar diun horrek, eta ea merezi duen. Bino, argi dago lana egin beharko dugula. Guk, ez dugu ingresorik bertzela. Guk, hortatik bizi gara eta 10 langile gaude lanean, gero hezitzaileak aparte, aurrak egoten direnean, eta gierran, lan egin behar dago nola bait, gutxinin gastuak aurrera ateratzeko, eta ikusi behar. Bai, dena den orain, pentsatzen dut, protokoloak eta arautegia aldatuko dela honetz, eta hasiera honetan bintzet, batez ere hasieran, ez? Ikasi arte, pixkoa zer nola moldatu behar dugun. Lehenagokora ohituratua gaude, eta pentsatzen dut, bai ostatu, jatetxe eta aterpe eta holakoetan, hoteletan eta guzti hauetan, protokoloak hasieran, bai beldurrengatik eta hainbat gauzengatik nahiko zorrotzak izango ditugula, ez? Bai, hori da. Segurazki hasieran neurri zorrotzak hartu beharko dire, ez? Eta gero ohitu beharko gara rutina horretara. Ohitu beharko gara lehen ez genitun elementu horiek lan egin beharrak, ez? Gelak, guantik, maskarak, distantzia mantendu, ez dakit, pixkot zaila da gure kasun, ez? Distantzia mantentzea, bezeroan onduare omartzara, zerbitu behar diozu, ez dakit, ohitu beharko gara, ez? Baina nik egin ez dakit, mereziun esfortzo handi egitea baina, adibidez, jendeari da erraten manparak jartzea jatetxetan, eta hola, ez dakit, manparak, jatetxe txiki bat baldin bada, agian beharrezkoa manpara jartzea, baina espazio handia baldin badire, eta baldin bada distantzia horiek garantizatzeko ziurtasuna, nik ez nuke manparari jarriko, ez? Hori ikusi behar da, norberak. Gero bai, higiene kontuak eta bai beharko dugu pixkot hortan jarri, ez? Higiene enpresa hauekin solastu, ze desinfektazio egin behar den ikusi, ze protokola dagoen horretako ere, jatetxe bat nola garbitu behar den, mailak nola garbitu behar diren, ze produktu erabili behar ditugun, hori dena airean dago, ikusi behar da, ez? Orduan nik ez dakit, nik hau pentsatzen dut,
igual hobe dugula, bueno, udaran lan imerko dugu noski, ez? Lehen erran duguna, gastuak ate behar dira itzinera eta soldatak jarraitu behar dugu ordaintzen. Binon, ez dakit, udazken arte merezi duen benetan olako esfortzu gitia, ez dakit, udazkenen ikusteko, ez? Ikusi behar da ere nola... Nik espero gauzak joatea normaltzen, eta lehengora edo, bueno, zera egitea, pues, urtea baino leheno, ez? Espero, ez dakit. Baina, bueno, den airean dago inork ez daki honek ze bilakaria izango duen. Beraz, inbertsioak ere, hasteko, alde batetik edo bestetik inbertsioa, bueno, manpara patu balitz bintzat, inbertsio desentea suposatuko duke, ez? Mai tartean, nolako gauzak? Bai, noski, bai. Badakit, zenbait ostatuk beharrezko dute manpara jartzea. Igual, taberna txikiak dituzte, jatetxe txikia dire, espazio txikiak eta beharrezko izango dute manpara jartzea. Binon, bueno, hori norberak ikusi behar du ere, ez? Espazioak garantizatzeko aukera baldima, 2 metro erraten denez, ez dut ikusten manpara jartzea beharrezko, eta badire gauzak zentzurik ez dutenak, ez? Jartzea manpara 2 mai batean, badibidez, horako gauzak ez dute zentzurik, ezakit. Bikote bat beti elkarrekin dagona, uraz, manpara batekin separatzea, errango diazu, ez? Horako gauzak, bueno, ikusi beharko da, inbertsioiek temporalek izango dire, ez da izango, erosik beharko da material bat segura ezki, gero igual ez duguna erabili behar, espero. Baina, bueno, dena den, ikusi behar da. Nik uste atzoko berri horren bueltan badila zalantza unitz, badire epigraf zera unitz, lehitxu behar da unitz, eta gero ere ez da ziurra, erraten dutenez, osasun egoerak erabakiko du nola egin, nola jarraitu, ez? Edo pauso horiek aurrera jarraitu, edo gelditu, ikusi gara da. Guretza dena den, faena hundina igual, probintziaka berexi behar izatea, ez? Igual, ez dakit, zonaldeka edo, horretzat puñeta bada guretzat, ez? Guk, hasi alginen ja maiatzean, jatetxeakin, 130 lanean eginez ere, batxugu 30 plaza, gehiago, terraza kontutan hartuz, genuen lan egiteko aukera. Bertze zalantza da ere, jendeak ze gogo izango duen, ez? Ze jendean ze prioritaten izanen da, jatetxetara joatea, otortak egitera. Hori ere ikusi behar da. Jendea badu batetzeko gogua, baina ez dakit. Nik zalantzatut, jendea ez da torko derrepente oain jatetxeak betetzera. Hori poli-poliki jo marko da, aurrera. Beraz, zu ikusten duzu adibidez, zuek Nafarroko Erriberako jende gutxi etortzen dela aldiz, arantzara, Gipuzko aldetik, bai Donosti, Oiartzun, Irun, Hondarbi edo hortikan bezero kopuru handia zenutela, eta naturalki nolabait ere, naturalki mugitzen den jende bat, orain hor muga bat jarri dutela, ez da, Endarlazan. Hori da. Hoxe da, gure... Bai, guk muga bai jarri dute, guk geografikoki gaude iparraldera begira. Gure kliente natural iparraldetik dator. Horrein dute Irun, Donosti, Hondarbi, Bortziriko baiarontara gehien bat, ez? Baztanera eta ere, baina... Eta hori guretzat pixkot, adibidez, eguraldi hona egiten dula, asteburua, eta etortzen zaigu launtate iganetan Gipuzkoako bezeroa. Mendira etorri, mendiko buelta egin, eta berran trago bat hartu edo bazkaldu, eta... Bueno, hori da gure kliente. Guai gaumar gara, ira uztaila arte esperun, ez? Horren esperun. Herriko bezeroak daude, bino herriko bezeroak, igual asteburutan eta puntualki etortzen dire. Baina, bueno, arrain dut gure lan karga gehien bat, Gipuzkoatik etortzen den bezeroan dago, ez? Bueno, gurea eta arantzako jatetxe, bertze jatetxena ere, gure klientea Gipuzkoara da, gehien bat. Eta horrek guri suposatzen digu, faena bat, ez egotea probintziak egitea, ze zentzu du, ez dakit. Eta hor, badago negoziatzerik, negoziatu, solastu edo egiterik Nafar gobernuko, ez dakit, turismo ordezkari edo, zuen departamentuak eramaten duen ordezkari batekin, agian horrelako gauz natural edo normalak izan direna, nola baitere aipatu izan delakoz, batzuetan
ez dutela provintzia egingo, erran dute egingo zutela, ez dakit, nola baitere espazio naturalak ordez, edo horlako gauzak, agian hor badago, hori horlako, ez dakit, bula bat, lortzen. Bueno, balitzeke aukera solasteko, baina egiarran orain turismoa desbordatua dago. Eskaera pila daude, sektore guztitatik, bai zera ruraletik, bai hoteletatik, bai, bueno, nik uste nahiko mantxo dabilela gainera, gure administrazioa. Turismo kontuan behintzat, bertze zenbait probintzia ikusi dugu aurreratuagu, proposamenak egiten, eta hemen berriz, etxipen giro horretan egon da pixkot murgildua, ez? Eta, bueno, nik uste etxipena baino, optimismoko mezuak ere zabaldu behar dire. Baina arte, Nafarroko turismoa egon da pixkotola anestesiatu ez dela, ez? Eta aldiz ikusi dut Andaluzian, Levante, Madrilen, igual, leku, kasu gehien daudentan leku, haiek hasi diren mugitzen, proposamenak egiten, eta halako gozak. Eta gu hemen egon gara, pixkot geldirik, ez? Alde hortatik, gure sektorean kezka zabaldu da, ez? Hori, optimismo, pesimismo mezuak, eta ber, pixkot buelta ematen dugu niri. Pixkot, eta, bueno, egiaran detaile hori, biharko litzake landu, igual, iparraldera, bai, Bortziri bastan ingurura, Gipuzkoako bezeroak egin du lana gehien bat, ez? Baina, karo, ez da erreixa hori, hori ja administrazioen kontua da, provintzien arteko, ezakit, egiarran, igual egimarra izan zen sektoreka o zonaka, ez? Igual iparra zona edo Euskal Herria, ezakit, hortan gure gabeziak. Bai, dena den, aipatu izan dut, baitere sektoreko, aipatzen zuenik, optimismo puntu bat emateko diot. Orain, konfinamentuak izan den bezala jendeak kriston gogoak izango ditula mendira ateratzeko, eta bera bintzat alde hortatik itxaropentsu zegoen, eta pentsatzen zuen, jendea, hemen gainera nolabaitere barneko turismoa indartu egingo duela, arek, orain, hor daude epea, klaro, batek dago maiatza, dago ekaina, edo dago iraila, orduan, bada alde handia dago. Orduan, bai, nik egirran... Agian jendea bai ataratzeko gogoak izango dituela? Bai, nik egirran hasieratik izan dut sensazio hori, ez? Optimismo puntu hori zabaldu behar da, gehien bat, igual lehengo dinamika horretan, lehengo erokeri horretan, oporra, kanpora joan beharra, ondartza okupatutara joan beharra, ezekin nola, igual, orain da momentua, jendeak bilatu dezakela olako inguruak, ez? Herri lasaiak, mendia dutenak, espazio idekiak, eta hori aukera bat bezala ikustu dut nik. Nik hasieratik, hori komentatu dugu, igual, orain aukera txiki bat zabaldu dela, ez? Alde hortatik. Jendea udaran adibidez, uda hontan ez da, jendea kanpora joanen. Ez da, euporra luzetara joanen. Igual jendea bilatuko du turismo lokalagoa. Eta horretara pixko jokatu behar da, ez? Hortatik, ate aldugu gure bentaja, ez? Herri txikiak ere batxugu bentaja batzuk, ez? Eta kasu honetan igual hori izan daiteke. Orduan hori alde positibo bat bezala ikusten duenik. Aukera bat bezala, ez? Inguruko jendeak, egitea irtera motxak, egun pasak egitea, inkluso aterpetara etortzea egun batzu pasatzera, modu familiarrin, edo... Baina bai, lehen hainbertzeko jende pila joten da oporretara, kanpora, eta horten, jendea ez da kanpora joateko, jendea ez duk aukerarik izango, ez? Provintzia muitzeko bai, baina igual ez kanpora joateko. Nik uste aukera bat izan daitekeela. Baina, zalantza, ze gogo izango jendik, gero, jatetxetan gelditzeko, hostale edo aterpetan loiteko, hori da bertze kontua. Hor, bai. Zuek bezaldetik zerbait pensatu duzue diversifikatzea, eta diversifikatzea dutela idiot, agian jendeak janaria erosi egingo duela eta horrelako gauzak, ikusi duzu hor aukerarik edo ez? Bueno,
hemen eramateko jana eta nik hemen ez dut ikuste, hemen herri txikia da, ez? Gure kasuan Arantzak ezkarasiko inguruko herritara erauteko janaria saltzen, hemen ez dugu publiko hori horretarako. Bino, bueno, bai kartan eta aldaketa batzuk pentsatzen dugu egitea. Pixkot, ikusten duguna egoera honek bezero gutxiokin lan gehiago emango digula. Lehen erran dugun neurriak hartu behar direlako, garbiketak behar direlako, egongela edo jangela gehiago erabili behar direlako, espazio gehiago erabili behar dugu kliente gutxiokin, eta horrek lan handia eragingo digu. Orduan, pentsatu duguna da, karta, jatetxeko karta direz, pixkat laburtzea eta espezifikoa egitea, ez haimertzeko aukeraik ematea. Pixko lana aldetik, errestea, ez? Holako gauza pentsatu dugu, bertzerik ez, egieran eramateko, janari, eramateko eta hola, ez du, egin genezake, guk egin genezake, baina momentuz ez dakit, ez dugu egin, ez dugu pentsatu hori egitea, ez dugu hemen publiko aski ikusten horretarako. Ja, ez nion agian igual larun bata igande batean, hor pentsatu agian lekurik ez dagoela, nahi dut, muga daudelakot, bai izatea bat joan eta nik menua hau nahi dut eramateko. Bai. Bueno, jendeari hori nahi baldin badu prestatuko dugu. Bai, hori badugu aukera. Bueno, egin izan dugu ere, jendeak enkargatu izkigu, haizue, nahi dugu 12 razio bakailu, saltza berdean, jartzen dugu, bazioan, eizakin egin izan dugu lan haunitz, eiza garaian usoa eta eramaten da, jendik eramaten du, jartzen dugu bazio, eta horra adibidez lan egiten dugu eizako garaian, ez? Baina, karo, dire platerak aitz, saltza dutenak, olako gozak. Bertzerikan egierran ez, ez badolako enkargurik gure kasuan ez dugu ikusten. Bai ikusten dugu aukera, adibidez, hiritan dauden jatetxentzat, aukera polita da hori, bino guretzat guk ez dugu publiko aski horretarako, nik hori ikusten dugu. Beraz, alde honak, ze alde hona ikusiko zenion, bizkoat, lehen badu, bakarron bat, konfinamentu garai honeri. Ze gauz, hausnarketa positiboa atera duzu? Bueno, egierran bat, bizigaren ingurua, ez du aldatuko, hau honek bentaja badu gure kasuan, ez? Egotea Arantza bezalako herri batean, edozin gure eskualdeko edozin herritan, egoteak ez badula bere balioa, ez? Zenbait zerbitzu eta uniz gauza faltatugu, baina olako kasutako aitzongitorre zaigu. Eta gero, eman digu, igual, lehen gauzak egiten, izkitun gauzak egitea, ez? Ikastea, irakurtzea, egotea, ikastea, jendikin denbora uniz egoten, hemen etxekukin, alde honak, hori, ez dakit, zerbait atetzeko ztan hori, ez, pixkot. Eta gero reflexionatzea, gelditzea, ez, pixkot, gaude erokeri honetan sartua, lana, bakoitza beren, eta pixkot, erratia, zer da importantena, ez dakit. Lan egin behar dugu, bai, lan egin behar dugu, inposatua gaudelako lan egitera erokeri honetan, ez, zirkulo honetan. Baina, holako gauzak pentsatzeko bai ongi etorri da. Eta nik ez dakit, gauz onarik oneri gehiago atetzea, ez dakit, zaila da. Paron horrek egin diguna da reflexionarazi eta hori ona da, ez dakit. Bueno, eta Xabi Zugarramurdi zer egingo du, konfinamentuak izan den biramunean? Bueno, a ber, zer egingo duten? Ateri hemen mendira Lasaiarrean, paseo batzuk egitera, eta bizikleta hartu batez ere, hori gustatzen zait. Mendi bizikleta hartzea eta hemen buelta batzuk ematea. Eta bitartean, guzti gauzak prestatzen. Datorren astean hasiko gara aterpe ingurua dena konpontzen, lorea jartzen, udarako toki hori ematen, belarra moztu. Eta, terrazare txukundu eta datorren astean ja egin du planentxo bat, ja azteko olako gozak egiten. Eta bertzea, bertzerik ez, desde luego, helburua, pixko normaltasunera joatea, ez, mantxo. Zai izanen den, eta gero zalantza honi sortzen dizkigu, ez, honek, ez, nola hasi garen, nola
jendia maskarillakin egon marko da, egon marko gara lanin maskarillakin, guanteak, bertzea, horrek pixko kezka sortzen du. Baina, bueno, konfinamentuak gautzen denean, ez logo, mendibuelta, bizikleta buelta bat edo erra bat egitea. Alde batetik, Xabi, lasai hon beharko dugu, zengatik, seguro, maskarillak ere ateratzen direla ja modelo berriak, moda, eta gauz guzti horietan izango dugu, segurazki aukera, ez? Auskalo, horretatik ateko dare bai, logotipoaki, maskarillak edo... Mila modukoak izango dire segurazki ere, horre estiloak eta modak eta denetatik sortuko dira. Bai. Espero moda hori agudo pasatzia. Ederki, Xabi, placer bat izan da, mila esker guekin izateagatik eta pixko bat, zuen sektorean bizi dituzuen kezkak eta egoera azaltzeagatik eta dena on bideratu daiela. Ederki, Joseba, eskertzen dizut aukera eta nahi dizun arte. Hementxe gaude, eguraldi errakin gaur arantzan, gaur ez da etortzeko aukerari, baina, Laister askin polita dago inguru hau eta Laister jendea aurre ikusten dugu hemendikan. Preste honen gara, espero. Mila esker izan ongi. Ederki, eskerrik asko.